Eguerdion. Ongi etorriak ospakizun honetara. Eta batez ere ongi etorri berezia eman nahi diet, Aretxabat Leta aldetik etorri zeraten guztioi. Ongi etorri beroa denoi. Bederatzi urrenaren 5. egun honetan, Mariaren ingurura biltzen gera. Beraren oinetan jarri eta zorionaren bidea ikusi nahi dugu. Zoriontsu izatea baitugu gure egin behar premiazkoena. Jesusek ederki zehaztu zigun zorionaren bidea. Eta Espiritu Santuak eramaten gaitu zorionaren bidea horretatik. Hori bai, zorioneko izatekotan, bizitzako gure aukerak ongi egin eta zaindu beharra daukagu. Bestela ez dugu zorionaren hitza entzungo. Gaur Espirituak esaten digu hitz hauxe da. Badela zoriontsu izateko beste era bat. Eta bide horixe aztertu eta ospatu behar dugu Mariaren laguntzaz eta babesean. Ekin diezaiogun ospakizunari gure fedea berritu eta indartuz. Zutik jarri eta kanta dezagun ama maite Maria. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Bere hitzez pozten eta indartzen gaituen Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, Jesusek bere maitasunaren hazia ereindu guregan ogi ardotan. Eta Jainkoaren erreinuaren fruitu maitasunezkoa jasuko dugu. Hasteko, isilune bat egingo dugu eta gure bihotzeko lur lehortuarengan Jaunaren maitasuna jasoko dugu. Jesus Jauna, betiko biziaren itzazarena, erruki jauna. Erruki jauna.
dakigula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzara betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu haintza. Aintza zenuetan jangoikoa. Eta bakea lurrean haren gogoko gizonei, hainaundita eder zaitugunako, gorazu bedeinkatuazu, gorezpen zuri auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildotz, aitaren seme. Zuk entzen duzu jauna, zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zuretzat zabalik daude bihotz guztiak, agerian nahi guztiak, eta ez da ezer ezkuturik. Izurri ezaguzu Espiritu Santua eta garbi itzatzu gure bihotzeko gogapenak. Zu gauza guztien gainetik gora zaitzagu. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batea, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zoriontsu izateko molde eta bide asko jartzen zaigu aurrean. Denek ez dute ordea agindutakoa ematen. Entzun dezagun Deuteronomio liburuko atal gordin hau. Eta sasikoa bereizten jakin behar genuke fededunoketan. Deuteronomio liburutik. Jauna, honela mintzatu zitzaion herriari Moisesen ahoz. Begira, bizia eta zoriona, heriotza eta zorigaitza jartzen dizkizut gaur aurrean. Aditzen badituzu gaur ematen dizkizudan aginduak, jauna zure jankoa maintatuz, haren bidetik ibiliz
eta haren aginduak erabaki baduzu eta zeure burua liluratzen uzten baduzu, jainko arrotzei belauna makurtzen badiezu eta zerbitzu egiten, gaurtik esaten dizut, nahi eta nahi ez ondatuko zarela, eta ez duzula luzaro iraungo, Jordan igarota menperatzera zoazen lurraldean. Zeru lurrak deitzen ditut gaur testigu, bizia eta heriotza, bereinkapena eta madarikapena jartzen dizkizue dala aurrean. Zuk eta ondorengoek bizi nahi baduzue, aukera ezazue bizia, jauna zure jangoikoa eta hari loturik. Bera baita zure bizia eta zure egunen luzagarria. Eta biziko zara jaunak zure guraso Abrahami, Isaaki eta Jakobi emango ziela hitz eman zien lurraldea. Jaunak esana Eskerrak zuri jauna. Jaunagan uste ona badu gizaki hura bai doatzu. Denok berriz. Jaunagan uste ona badu gizaki hura bai doatzu. Bai doatzu gaiztoen asmoari jarraitzen ezaiona, hobendunen bidean ez da bilena, lotsagabeen batzarrean esertzen ez dena. Ostera jaunaren legeen atsegin duena, gauta egunaren legea hausnartzen duena. Denok? Jaunagan uste ona badu gizaki hura zoiko atzu. Urertzean aldaturiko zuaitza bezala izango da, bere garaian ematen du fruitua, eta kostorik hartzen ez zaio, zeregin guztietan ongi dijoakio. Jaunagan uste ona badu gizaki hura bai doatzu. Jesusen bidearen zoriontasun eskaintza entzuteragoaz orain evangelioa. Jesusen hitza da, ez dakizunen hitza. Horregatik sinistu beharrean gaude fededunok. Jesusen hitz hori entzuteko prestatzen gera, zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia.
zorioneko espirituz behartsua. Horrena baita zeruetako erreinua. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Gaitza zuri jauna. Aldi hartan, jende taldea ikusirik, mendira igo zen Jesus, eta eseri zenean bere ikasleak inguratu zitzaizkion, eta berak honela erakusten zien. Zorionekoak gogoz behartsu direnak, berena dute eta zeruetako erreinua. Zorionekoak otzanak, berak izango dira eta lurraren jabe. Zorionekoak negar egiten dutenak, postuak izango bai dira. Zorionekoak zuzentasunagatik gose eta egarri direnak, aseak izango bai dira. Zorionekoak errukitsuak, hauek iritsiko dute eta errukia. Zorionekoak bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko dute eta jangoikoa. Zorionekoak bakegileak, jangoikoaren seme esango baizaie. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauena da eta zeruetako erreinua. Zorionekoa zuek, nigatik biraoka eta erasoka erabiltzen zaituztenean, eta gezurretan asmahalak zuentzat esaten dituztenean. Postu zaitezte eta laitu, handia izango da eta zuen saria zeruetan. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, Zoriona dugu bokazio denok. Zorionera kondenatuak gaude idatzi omen zuen batek. Eta gaur, zorionak asko saltzen du. Atxigina, erosotasuna, dibertsioa, arrakasta, biziera ona. Kristaubok ere zorionera kondenatuak gaude. Baina gure zorion deiak evangelioaren moldea maite du. Bada zoriontsu izateko beste erabat, Jesusena. Evangeliora begiratzean ez altzaigu iruditzen Jesusen ondoan dabilen jendea zorioneko dela. Mariak berak ez altzuen saltoka jarri Isabelen sabelean zegoen Joan aurra. Zoriontsu izateko bi molde horien arteko borrokak gu ere harrapatzen gaitu.
Nork ez du atseginez bizi nahi. Nork ez du erosotasuna bilatzen. Evangelioak ematen duen poza ordea bestelakoa da. Espirituak erakusten digu zorionerako bidea. Eta espirituak eusten digu zorionerako bide zuzenean. Okerreko bideak hartzea ez baita hain zaila. Ederki asko esan digu lehenengo irakurgaiak. Zeintzuk diren bide batean eta bestearen emaitzak. Bide denak errespetagarriak dira, baina bide denek ez dute zorion berera eramaten. Zorionak ere bere ardura behar du. Zoriontsu izateko espirituaren moldea bizi behar du. Eukaristia ospatzera goaz, hortxe ukitzen dugu egiazko zoriona bete-betean. Zorionaren iturria da Eukaristia. Entzungo dugu zorionekoak mahai hontara bilduak, deituak. Gizon emakume guztientzat eta batez ere behartsuenentzat. Eska dezagun Evangelioko zoriona denontzat. Kantuz. Gure otoitza entzun jauna. Denok. Gure otoitza entzun jauna. Munduko herrien alde eta bereziki gure herriaren alde. Jesusen berrionaren eskaintza ezaguturik, egiazko zorionean bizi daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Bataiatu guztien alde, bataioan egin zuten aukera atergabe berri dezaten, eta Jesusen bidean zoriona aurkitu. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Sufritzen duten guztien alde, berehalako atsegin erraza bilatzeko tentazioa garaitu, eta Jesusen segizioan postu dezaten beren sufrimendua. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Amaren 9 urrenean hemen bildu garenon alde. Maria bezala lagunurkoa zerbitzen ikas dezagun, berrionaren zorion sakona sentitzeko. Eska dezaiogun jaunari. Gure otoitza entzun jauna. Jauna, gure zoriontsu izan nahitik egin dizkizugu eskariok. Ona zarenez, emaiguzu egiazko zoriona aurkitu eta arnasteko poza. Arantzazuko amaren otuitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Begira bihotzonez jauna, zure zerbitzariok aldarera ekarri dizkitzugun eskaintza hauek. Egizu espirituak erakutsiari jarraituz bizi gaitezela. Gure fedez eta apaltasunez eskaintza hau gogoko izan dakizu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunaka dauzkagu. eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egokita eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, nonai eta beti zuri eskerrak ematea. Aita guzti santu, eta zure handitasuna hotz egitea. Maria Virgina zure alaba maitearen oroipena egitea. Beraren jaiotza duatsuak mundu osoari alaitasuna adierazi zion. Beraren amatasun garbiak argi pozgarria agertu zion. Beraren bizitza apalak eliza osoa argitzen du. Eta beraren aintzara igarotzeak zeruetara eraman zuen. Antxe daukagu zain arreba eta ama bezala, zu beti kontemplatzeaz poztu gaitezen bitartean. Horregatik, aingeru taldeekin bat eginik, pozez beterik goresten zaitugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerudurak beterik dauzka, zuretik dira, Osana, zeruko jeneta, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, zeruko jeneta. Santu zara bai, eta goresgarri, gizon emakumeak maite dituzu jainkoa. Zu beti gurekin zaitugu bide lagun. Bedeinkatua da zure semea, gure artean baitago bere maitasunak biltzen gaituenean. Beinola ikaslei bezala geuri ere, berak argitzen dizkigu liburu santuak eta berak zatitzen digu ogia. Horregatik eskatzen dizugu aita guztizona. Isorrezazu zeure Espiritu Santua ogi eta ardo hauek santu egin ditzan. Eta Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol izan daitezen guretzat. Berak, hilbezperan, azken afariko gauean ogia hartu, bedeinkatu eta zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Azalondua berdin, kaliz harturik eta zuri eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri.
Aita guzti santua, zure seme Jesu Kristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Nekaldiaren eta gurutzeko heriotzaren bidez, bizi berrira pizturik zeure eskuinaldean jarri duzula gogoratzen dugu. Eta hori zure maitasunaren egintza dela aitortzen, bera etorri arte. Eta biziaren ogia eta esker honezko kaliza eskaintzen dizkitzugu. Begi honez begira, aita ona, zeure elizaren eskaintza honi. Guretzat emana den Kristoren pazko oparia da. Egizu, Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zure semearen gorputzeko atal izan gaitezela orain eta beti erea. Misterio honetan parte hartzen dugunok, aita algustiduna, bizkor gaitzatzu zeure espirituaz. Emaguzu zeure semearen antzeko izatea, eta sendo gaitzatzu elkartasun lokarriz. Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, beste gotzain guztiekin, baita apaiz eta diakonoekin ere, eta mundu zabalean bizi den zeure herriarekin batera. Egizu, Elizako fededun guztiak, garaian garaiko ezaugarriak fedearen argitan aztertuz, deialki saia daitezela evangelioaren zerbitzuan. Ireki itzatzu gure begiak gizon emakume guztien premietara. Haien nahigabe eta estualdietan, poz eta itxaropenetan parte hartuz. Salbamenaren berri ona zintzo eraman diezaiegun, eta haiekin batean, zure erreinuko bidean aurrera egin dezagun. Gogoan izan, aita ona, Kristorekin bakean hil diren gure senideak, eta zuk bakarrik dakizula fededun hil diren guztiak. Egizu, zeure aurpegiaren argia goza dezatela, eta eraman itzazu piztu eran bizi betera. Lur honetako gure ibilaldia bukatzean, argaitzazu gu ere zeure betiko etxean. Han zurekin biziko gara beti, eta Andre Maria Jainkoaren ama doatsuarekin, apostolu eta martiriekin, Asisko Frantzisko santuarekin eta santu guztiekin bateginik, zu goretxiko zaitugu eta handietxiko Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarela, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentatian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Jauna, atera gaitzatzu gaiz guztietatik.
emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo jauna, zer horrek esana da apostoluei. Bakea uste dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldieta. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Jaungoikoaren bildotza, zuk kentzen duzu munduko bekatua. Jaungoikoaren bildotza, zuk kentzen duzu munduko bekatua. Jaungoikoaren bildotza, zuk kentzen duzu munduko bekatua. ona hemen jaungoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara dituak. Azken apari ezkero jauna, gure janari zuzera. Agindu gozoz lotu gintuzu, zure gorpuza hartzera. Ogia bidekera iristen, gure gorputzak lotzera.
egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, zeruko ogiz ase gaituzu. Isurre zaiguzu gure bihotzen barru-barruraino zure espirituaren gozoa. Orain hartu duguna betiko grazia egin dakigu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Holaxe, Evangelioan entzun duguna zoriontsu izango algera Jesusen bideari jarraitu. Egun on bat igaro dezazuela denok, eta beste bat arte, nahi duzuen arte. Jauna zuekin Eta zure espiritu